Championseko jardunaldi handi baten biharamuna dugu gaur. Atzo, Old Trafforden ametsen antzokian, nor baino nor gehiago aritu ziren Manchester United eta Reala. Partidan izan zen gol bakarra txuri urdin batek sartu zuen, baina Bravoren atean. 3 jardunalditan puntu bat bera ere ez dute lortu Gipuzkoarrek. Gure bi adituekin aztertuko dugu jardunaldia. Hemen dira Xabier Azkargorta eta Mikel Olazabal. Gabon, Mikote! Gabon, Xabier! Ongi etorri berriz ere. Perex. Ondo? Ondo, Xabier. Gabon, Xabier! Haupa, Mikel! Gabon, Xabier! Zuri ere! Poz handia hartzen dut. Kontrako estarrira deitzen didazu duden bakoitzean. Bai, Ikusten zaituztet Bogotatik Skypen. Bogotatik? Ba, ETV zatik. Ez, Boliviatik, La Pazetik. Pentsa zenuen igual oporretara joan izango zenina. Espiatzera joatzen naiz. Bogotara, Azprillarekin eta Kolombiar jokalariekin. Ikusten dut kontrako news eta Paulino ere ikusten dut. Ikusten dut. Bai, esan beharra daukate, garai batean zibazen nengoenean prestatzaile fizikotzat hartzeko asmoa izan genuen, Paulino. Txitzari torekin nahi zuzen ere. Ara! Eta orain konturatzen naiz hanka sartu nuela. Beste kontu bat izango zen, zibazen denboraldi hura Paulino prestatzaile fizikotzat hartu izan bazen duten. Eta ETV zat ere ikusten dut. ETV zat! Ikusten dugu, atzo, beste jardunaldi tamalgarri bat izan genuen, zuk ondo esan duzun bezala, Errealak, Championseko jardunaldi hortan, Manchesterren aurrean eta Old Trafforden, ametzen antzoki horretan bat eta huts galdu zuen. Zer egingo diogu ba, Xabier? Bat eta huts bukatu zen partida, eta nik irudipena daukat, hasi ere kasik bat eta huts hasi zela. Hasi zen. Nik ala ere azpimarratu nahi nuke Errealaren ikuspegi positiboa. Adibidez, Txarlik oso partidu polita egin zuen, Carlos Martínezek. Eskuinegal horretan gora eta bera. Zurutuzak, baita ere. Lodozako espresoa, Txarlik. Carlos Bravok ere bai. Bravo, gere partida itzela egin zuen, zurutuza nagusi. Eta, hori azpimarratu beharra dago. Eta oraindik ere uste dut aukerak badituela Errealak Euroligera edo zartzeko. Etxean hartuko ditu Manchester eta Leverkusen eta Shakhtar bizitatuko dute Ukrainian, Xabier. Bai, bi Xabier, Mikel. Bai. Xabier, Mikel, errekondo da, jaun Andereor. Baina, ikustitzagun imaginak, agian oberena hori izango litzateke, ez da? Zinezkaitza bai, atzoetaren egun Championseko jardunaldiak emandakoak. Ikusi ezazue! Portualetik ekarritako... Epaile alda hori. Bai, epailea da, jaun Andereor. Piztinua, Tangana... Bai. Tangana, Lisboako Daluz estadioan. Bai, arbitroak segitzen du. Bai. Eurrean, Epaileak oso pertsona bereziak izaten dira beti, Ezagutu ditugu epaile oso celebreak. Adibidez, Japon, Sevilla... Edo Pérez Laza. Pérez Laza bera ere, Teixeira Bitienez. Edo Kondon Uriz. Kondon Uriz, eta asko, lehenengoa. Urizar Azpitarte. Urizar Azpitarte, bai. Mira, nola ematen eskuin dion. krotxet batekin sekulakoa eman dio. Ikusi epailea, Boxeolari izandakoa da. Bai, Manu Maritzalarren antzera. Eta eman, Bai. Ikusi, horre atzenikara sarrera egin dio beste horrek. Baina, han ere marrazaina, danak implikatuta. Eta hor daude, poliziak zigan, esaten. Zigan, esaten. Beira marrazaina bera ere. Rafa, no me jodas, eta horrelakoak botatzen. Bai, sekulakoa. Irten da epailea. Gertatu egiten dira, batzuk beroak izaten dira eta... Antzeko irudiak ikusi genituen ere, Milan eta Barzak San Siron jokatutako partidan. Ikusi? San Siron ez. Ikusi zer gertatu zitzaion mazailari bati San Siron. Giuseppe Meazza, ikusi. Jaurtik eta zegoen despistaturik mazailaria eta Eta bera. Ta kaskoa ondokoak zeukan. Kas Converters, bai. Esan beharra dago, segulakoa hartu zuela eta
Zagorritzuko ospitalea zehatu zutela. Denborari galdu gabe Xavier eta bakigulako kontrako newsek aurrera jarraitu behar duela. Aste hontako emaitzaren errepasoa egingo du. Lankideo mesedez. Eta Xavier, eman gogor. Zoloko etxea baserriko esneak bat, sardinaz eskabetze Santoñak 3. Etxetik kanpora sardinazen eskabetzek lortutako garaipen nabarmena, Xavier. Sardina beti antzoa baino gogorragoa izaten da. Izan ere horre barrera jartzen dutenean eta horrela mantentzen dira sardinak latan bezala eta horren aurrean gutxi egin daiteke. Hurrengo emaitza mesedez. Ikus ezagun, suministro zurrukutunak 2. Delicias de besugo frudezak 2. Bueno, emaitzarekin biak geratzen dira hankamotz eta emaitzarrekin ez dituzte aurrera egingo duenik. Ez suministro zurrukutunak eta ez da delicias de besugo frudezak. Esan beharra daukagu gainera, delicias de besugo frudezak oso zaila duela Europa Ligeko zartela lortzea. Hurrengo emaitza mesedez, Bayern de Munizibarrek bat, Esteagua Nobeberek 0. Bueno, Bayern beti Bayern da, eta horre ere demostratu egin du. Garrantzitsu, Xavier. Ez dakit Elenio Herrerak etzuen ezan, futbola dira 11 kontra eta beti alemanek irabazten dute. Hori jaun Andreo Gari Linekerrek esan zuen, baina tira. Gari Lineker esan zuen. Bayern de Munizibar sendo dabil, arrokeriari gabe etzean, baina zeak Esteagua Nobeberek, bueno, jarri zituen arren, ez errezen... Hidratazio arazoak izan zituzten Esteaguak. Jarraitu, Xavier, mesedez. Snack bar restaurant txuzek 4, repuestos txutzik 2. Repuestos txutzi, Xavier, bakigu zure gustoko taldea dela, baina... Bai, hitz egiten ari izan nintzen bere gaian araia entrenatzera joateko, baina azkenean pentsatzen nuen Boliviara joatea. El Bigotes deitzen didatean. El Bigotes, el maestro. Txutzi, iaia hanka bat eta erdi Championsetikan kanpora dela dugu. Hurrengo emaitza mesedez. Kokotzaz de bakalau zukiak 2. Ez dakit zerrek egiten dizun hainbeste barre gure Xavier, kokotzaz de bakalau zukiak 2, reposteria delikatezen zurikok utz. Nik gehiago espero nuen reposteria delikatezen zurikon aldetik, baina tira, oso gogorra egiten ari zaie Championsa. Esan beharra dago reposteria delikatezen zurikon, zuzoak eta barre oso gozoak direla. Morenitos, congelados, gustatzen zaizkit morenitoak, zean izozkailuan sartu eta, bueno, hurrengo emaitza mesedez eta azkena, edo uste dut zela azken emaitza ez. Gusanitos rizik, bat, diskopop sendok 2. Hau nik enuen espero. Ez nuen espero diskopap zendok irabaztea etxetik kanpora. Eta gusanitosek refuerzo asko izan ditu. Doritos, risketos, papadeltas, zikizin, eta bai, izan ditu, baina diskopap zendo, izenak esaten duen bezala, zendo eta arrokeriari gabe dabil etxetik kanpora. Eta hori izan da, gaur arte izan ditugun emaitzak, atzoko jardunaldiak, eman zizkigun emaitzak, Xavier. Eskerrik asko, beti da gozamen hutsa dakitenekin aritzea, eta beti ikasten dugu zerbait zuekin. Xavier Azkargorta, Mikel Olazabal. Eskerrik asko zuei di. Joan aurretik jaun Andreok, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, pospozik kanta dezagun. Championsa, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena.